Kaixo, Sancho Eltzierre nauzue, Nafarroako eta Nafar guztien erregea. Nafar gobernuko agintariei agindu bat ekartzen diet. Legea aldatu dezaten, jai egunetan merkataritzako langileek jai izan dezaten. Sancho Eltzierre, si pudiera, cerraría los comercios para tener todos fiesta. Y ahora ya no son los jefes que abren todas las tiendas. Ahora las sabe el gobierno y nos joden estas fiestas. Barkatu, usue? Baratu alduzu igual hau mesedez, zure gobernuko kideen artean, bakarrik eskatu nahi genuen, jai egunetan lege aldatuko duzuten, gaurko egun baten, gaur bezala, langileak behartuak ez izatea merkataritzan lan egitera. Ahaleginak egitea. Jakin badakitzu lege hori estatu mailan dela idatzia, sinatua eta... Bai, estatu mailan, baina hemen baukazue... Lortu eguna da, ez dira eramatea. Eta gaur nik uste egun zoragarria dela alako eskariak eta alako esto egiteko eta beste zen. Egingo diazu mesez, irakurri, aukera baukazue. Uste dela momentua. Bueno, ez dakit, ja baukatu da ekimena. Uste dela momentua. Bale, bi esker bat. Posiblea da aldatzea. Beste gauza bat, gero, estatuak zer egingo duen, baina posiblea da eta aukera badago. Langileak, babesa emango dizuete. Sancho Eltzierre, si pudiera, cerraría los comercios para tener todos fiesta. Saiatu gara ematen eskuorria eta gure aldarrikapenak eman dizkigu Usue Barkosi, lehendakariari, eta, ez digu jaso, momentu egokia ez zelako, momentu egokia ez bada ere, beraiendako gaur, ehunka langileek behartua daude lan egitera Nafarroako egunean. Eta, hau esan da, jarrituko dugula lanean, labetik, jai egunetan denok jai izan dezagun.